Nik monstruak akabatuko ditut zugatik. Kanpoan euria gogotik ari zuen. Martina beldur zen. Gaua iritsia zegoen. Martinak bazekien, ilargia sartzearekin batera ohera bidaliko zutela. Ondoren gurasoak gelara joan eta lokartu egingo ziren. Telebista ere isildu eta zurrungasiko zen. Inork ere zuen, berak izan ezik, monstrua entzuten. Martina, bere logelaren azpian, monstro zibilizazio bat zegoela sinetsita zegoen. Martinaren iritziz, jende orok atzeko aurrerako isla zuen. Munduko gauza orok ere bere isla zuen. Munstrogarria. Zenbaitetan Martinak, monstro guztie batera salto egiten zuten amez gaiztoak izaten zituen. Monstruek orduan, zolua ondoratzen zuten eta ikalatu egiten gintuzten, izugarri. Gau hartan, Martinak ezin zituen begiak bildu. Besoa ohetik erortzen utziz gero, monstruak zoloan zuloa egin, besoa indarrez harrapatu eta monstruen mundura eramango zuen beldur zen. Han buruz bera bizitzen ikasi beharko zuen, eta agian, salto eta salto eginez, monstruen alde eta gizakien kontra borrokatu beharko zuen. Hain zen beldur Martina, geldi geratu baitzen ohean. Gorputzeko atalik, batez ere beso tankarik, ohetik kanpo gera ez zedin saiatu zen, eta aitari deitu zion. Zeinen handiak izango dira monstruak. Ni inorriaren aldean erraldoia naiz. Baina aita, monstrua zu bezain handia bada, zer egin dezaket nik? Niri deitu, esan zion aitak. Entzun, nik monstruak akabatuko ditu zugatik. Nola? Beldur izan ez zaitezen ideia bat eman, ez? Monstruen neurria haiekiko dugun beldurraren araberakoa izango da. Adoretsu bazara, monstrua txikia eta koldar ikusiko duzu. Gau hartan, eta inorrere konturatu gabe, Martinak arrausi luzea eman eta loak hartu zuen. Orduan, Martinak neskatila monstruarekin amets egin zuen. Ia arroxaz estalita zegoen eta moskote xamarra zen. Neskatila monstruak Anitran izena zuen. Kanpoan, monstruen munduan ere euriari zuen, gogoti gainera. Anitran beldur zen. Gaua iritsia zegoen. Ilargia sartzen zenean, Anitranek bazekien, gurasoak ohera bidaliko zutela. Gero, guraso monstruak lotara joango ziren, eta monstro zurrungekin lo egingo zuten. Ile arrosadun telebista monstrogarria ere, behin denak isildu ondoren, zurrungaka hasiko zen. Inork ere ez zuen berak izan ezik gizakumea entzuten. Anitran, zoruaren bestaldean, gizaki zibilizazio bat zegoela sinetsita zegoen. Buruz bera ibiltzen ziren. Berak ezagutzen zuen guztiak atzeko aurrerako isla zuen. Monstro munduko kale arroxek, etxe iletsuek eta zuhaitz urdinek, monstro beste gizaki zegoen. Beraz, borroka egoeran, guda oso berdindua izango zen. Naiz eta monstruak defendatzeko, marrubi pistolak eta arkatz erraldoiak izan. Anitranek ere, atzeko aurrerako isla zuen. Ohearen azpian gizakumea begitantzen zuen. Berari berberakoa. Segurazki Anitranen urte eta egun beretan jaiotakoa izango zen neskatila. Ohearen gainean saltoka entzuten zuen. Gizakume hori oso zaratatsua zen, eta gizaki guztien aldi berean
jauzi egitea erabakiko balute, galdetzen zion buruari Anitranek. Behar bada, zorua ondoratuko lukete. Hori gertatuko balitz egia esan, ikaratuko lirateke, izugarri. Gau hartan, Anitramek ezin zituen begiak bildu. Ziur zen neskatilak zuloa egin, gogor heldu eta gizakien mundura eramango zuela. Han buruz bera bizitzen eta gizakien alde eta monstruen kontra borrokatzen ikasi beharko zuen. Hain zen beldur, ohiletsuan geldi-geldi geratu baitzen. Gorputzeko atalik eta batez ere beso eta hanka arroxarik izaratik kanpo gera ezekion saiatu zen. Egin, begirik bildu zebilenez, Anitranek aita monstruari deitu eta estrenakoz bere beldurrak adierazi zizkion. Une zaratatsu hori entzuten dut, baina ez dakit nolakoa den. Eta zu bezain ikaragarri handia bada, zer egingo dut? Niri deitu, ume zaratatsu entzuten baduzu, niri deitu, erantzun zion aitak. Nik beldurrak akabatuko dituzugatik. Badakizu hori? Beldurra txiklea bezain malgua da. Zu adoratzearekin batera txiki egiten da, desagertu arte. Orduan Anitranek barrutik handi egin zera nabaritu zen. Eta konturatu gabe loak hartu eta bere besoa izaratik dilindan irten zitzaion. Anda, hau da, nire esku dago beldurrak akabatzea. Ordu berean, gauza bera gertatu zen Martinarekin. Besoa izaratik dilindan irten eta zorurantz erori zitzaion. Orduan, lurrean zulo itzela ireki zen. Inork ere ez daki nola. Gauean ametsetan gaudela, gertatzen ziren gauza magiko hietakoak dira. Zulo hartatik, ez bat eta ez bi. Hainbeste beldur zion atzeko aurrerako munduan, monstruen munduan azaldu ziren Martinaren atzpuntak. Monstrua txikitsuari ere hori gertatu zitzaion. Elkarren eskuak bat egin zuten. Anitranek giza larruaren ukitzean nabaritu zuen, eta Martinak eskua hile atseginez betetzen zitzaiola. Eta biak konturatu ziren, elkar ezagutzen ez zutelako izan zirela elkarren beldur. Eta hortik aurrea, gauero, besoak erortzen uzten dituzte, eta bi elkartzen dira. Gauero, Gabon, eta alabazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila Zarauzko plazan.